Bizioa berez okupatu horretik izan ze, hemen atzean dagoen palazio hori, Montermoso, izan obispoaren etxea, eta orduan hau ezien kotxerak, hemen kotxeak zituzten, eta hori bere garaian okupatu zen kalejira batekin, hango Farinaseko kantoi horretatik igotzen, orduan aurten egin genuen berdina, egon zen gaztetxera bi aste gutxia, obrak egiten, eta esan genuen zelan hasiko agara urte muga honekin, ez da, berriro egingo dugu kalejira berdina, eta orduan hor bildu ginen kalea hasieran, jende batekin, eta egon ginen dana gorutza, eta atea berriro ere zabaldu genuen, eta ekitalditxo batekin amaitu genuen. Eta 5 urte garaia ezberdin asko egon dira, ez? Hasiera batean okupatu zenetik ere bai, geroago etorri zen ere bai Alfonso Alonsoren agintaldia, orduan desalojo garai posible bat izan zen, ez? Manifestaldiak egin ziren, resistentzia bat prestatu zen ere bai etxea babesteko, baina gero azkenean ez zen desalojorik egon, ez? Herri mugimenduak ere bai demostratu zuen gaztetxea hemen delitu gaztela, eta orduan gero Alfonso Alonso boterea utzi, eta ordutik ere bai zentzu horretan garaiak lasaiagoa dira, ez daukagu harremanik, gaur egun gobernuan dagoen taldearekin. Eta horrelaxea daramagu, ez? Eta orain azkenengo kontua da batez ere kulturala. Gauzak antolatu eta kolektiboen etxe bat izan, eta ekintza askosi Gasteizko hilabeteak. Ba, historia egia da, ez? Azkenean urte mugari garrantzia asko ematen diogula, eta gero badaudela urtean ere bai hainbat gauza oso markatuta daudenak. Baina saiatzen gara nik uste ere bai hori kritikatzen dugula behin eta berriro, ez? Asanbladetan ezin garela dinamika batean sartu, ez? Hola beti berdina egiten. Orduan bai saiatzen gara hori aldatzen, ez? Eta gauza ezberdinak sartzen. Garela, 25 urte hemen garela, da aurtengo leloa. Eta bueno, nahi genien ere bai erreferentzia bat egin, garai bateko sorginei, ez? Lotu genuen gaztetxea sorginekin, ez? Gaztetxea bastante leku sorgindua da, eta beti hitz egin dugu gaztetxea etxe sorgindua bezala, eta zentzu horretan sortu zen leloa, eta hoixe da. Guk aldatu genuen, ez? Bazugarra murdikoak ez dakizen 1000 urte bertan zirela, gu hemen 25 urte hemen garela, eta beste horrein beste egoteko asmoarekin. Jaietan ere bai egoten da gaztetxea irekia egunero, eta kontzertu bereziak egoten dira. Gero azoka mediebalare bai antolatzen dugu urtero, gaztetxeari ere bai kutsu mediebal bat ematen diogu, baina alternatiboa, ez? Hemengo parafernalia horretatik kanpo, gero inauteriak antolatzen ditugu ere, eta gero ere bai, hori azkenean asteburu dagoen lanketa hori ere bai, azkenean ez dela ere txiesteko modukoa, ez? Nahiz eta garrantzia ematen diegun ere bai gauza konkretu batzuei, astean zehar egiten diren tailerrak, hitzaldiak, hemen biltzen den jendea horrek ere bai, ez? Pisu handia du etxenetan. Zenbat historio, ez? Zenbat musu, zenbat besarkada, zenbat agur, zenbat malko, zenbat gauza, ez danak elkarrekin. Hasita ere bai, lehenengo urte horietatik, ez? Punka bere sasoirik onenean zegoen garai horietatik, 1000 historio ezberdinetaz pasatuz gaur egunera arte, ez? Ekaitze, San Maniegoren atxiloketa igaz, zelan horrek ere bai aukizuen kriston islada etxe honetan, ez dakit jendeare bai ere bai zelan evoluzionatu den, zelan gauzak aldatu diren, baina beste batzuk ere bai zelan jarraitzen duten garai batean bezain igualak izaten. Kide guztion artean egin dugu dokumentazio lana, baina badaude pertsona batzuk ere bai arduratuta liburua idaztearekin, eta orduan udarako nahi dugu amaitu, orduan gero publikazio eta gauzai guztiak irailerako, urrirako eukitzeko ja prest publikatzeko moduan eta argitara emateko. Eta orduan horrela ere bai egin ditugu bilerak eurekin, eurek kontatu dizkigute bere garaiko kontu guztiak, kotilloak, ze gauzak, zer lantzen zen, zer ezen lantzen, eta orduan aurten zentzu horretan bastante aberasgarria izan da, ez? Lortu dugu ere bai garai bateko jende horrekin harremana eukitzea eta berriro nuntza ekartzea, eta adibidez beste egunean hemen egon ziren ere bai, ez? Gaztetxea berrokupatu zen egun horretan, eta egon ziren garai bateko pertsonak ere bai. Latuta bai, baina nik uste ere bai nabaritzen zaiela, gauza hau ikusten dutenean, harrotasun hori, ez? 25 urteren ostean, eurek ere bai 22, 23 urte zituztenean, montatu edo hasiera eman zitzaion proiektu hori gaur egun ere bai indarrean jarraitzea ikusten zaie, ez? Euren bizaren harrotasun. Dakiguna da,
gurutza bota zutenean Bilbon Marotok esan zuela hemen Gasteizen ez zela horrelako gauza bat gertatuko, baina ez dugu harremanik izan, beraz ez dakigu zer pentsatzen duten, zer ez duten pentsatzen, ezer gehiago. Ez daukagu kezka zentzu horretan, ez? Guretzako guk sinisten dugu honetan, beraz, orduan gu gurearekin jarraituko dugu eta demostratzen hau viablea dela, hau posiblea dela eta gustatzen zaigula, eta hau dela nahi duguna. Ez, guk oraintxe bertan ez daukagu presente, ez? Igual batez ere sartu delako orain generazio berri bat gaztetxean eta generazio horrek nolabait ez du bizi izan desalojo mehatxu garai hori, beraz nik uste oraintxe bertan gure burutik bastante kanpoan dagoela. Hiriari eskaintzen diona, udaletxeak eskaintzen ez dion zati handi bat, ez? Gazteriari zuzendutako espazio bat, espazio sortzaile bat, ez? Hemen bakoitzak bere ideiak aportatzeko espazio bat, ekintzak gauzatu ahal izateko leku bat, eta baita ere aisialdirako eremu bat, ez? Azkenean udaletxeak prestatzen dituen gauza, baina gazteontzako tailerrak, elkartzeko lekuak eta denbora elkarrekin pasatzeko lekurik ez dago. Aprobetxatzen propaganda Belaunaldi etxe huts baten azpiko sustraiak hasiz. Hau bastante berria da, izan zen hor como zeingo dugu, egin dugu zeu zatela honekin eta azkenan rokodromo. Beraz badago afizioa. Bai, eta biltzen dira hemen. Bost urtez, borrokaren izerdiaz, izan dira gure estatua. Propaganda gerrilla dela, ez? Dana presto 25 urte hauetan. Izan dira. Da, doako denda, ez? Jendeak bere arropak ekartzeko gune bat, eta aldi berean jendeak arropa hartzeko gune bat, ez? Orduan egoten da zabalik astean zehar, jendea etortzeko, eta nahi duenak hartu dezake edozer gauza, eta aldi berean edozer gauza eraman. Eta badauka mugimendua, horretan erabiltzen da zerbitzu hori edo... Bai, hasiera batean kostatu zen zabaltzea, baina orain irekitzen dugun bakoitzan beti dago etor jendea, eta beti, eta daude begiratzen. Gauza asko eta ekartzen dira eta gutxi eramaten, igual, baina, bueno, hasi da. Bai, ez, hor badago... Arrisku txikia, ez, iztea hemen hori biltegi giza edo... Ja, klaro, baina badago taldetxo bat ere baian enkargatuta hori ez gertatzeko, ez? Begiratzeko zer dan erabilgarria eta zer ez, zer bota behar den eta zer erabili daitekeen. Orain gelditzen zaiguna datorren aste honetan eta hurrengoetan, bi itzali edukiko ditugu, Bihar eta Etzi, bate Surgere Islanderi buruzkoa, eta bestea Ziztadak dokumentala ikusiko dugu desobedientzia zibilaren ingurukoa. Eta gero ja astea amaitzeko, bertso saioa egongo da ostiralean, bertso saio potentea, eta larun batean herri baskaria egingo dugu ondoko parkean, Etxauri parkean. Eta horrelase, aste hau, eta gero ja hurrengo astean beste hitzaldi bat eta beste tailertxo bat edukiko dugu, eta ja amaitzen joateko ostegunean swing eguna edukiko dugu, ostiralean musikerria performance, Direla Arabako gazte taldeen performance bat, eta azkenek larun bata, San Prudentzio gaua, hoi ez, txaranga berbena. Nagotan jende pilo bat egon dela, ez? Beste egunean egon zen Toni Los Mikis, herrira eta etxeraten laguntzarekin antolatzen dugun eguna, eta zen hau pasada bat, norbaitek sare sozialetan komentatu du gaztetxea zaharretxe bihurtu zela, media igo zelako, ez? Guraso, gure garaiko, gure generazioko guraso guztia zeuden hemen, dena ematen, eta kristona izan zen, eta oro egun guztietan egon da jendea, bai. Hogeita bost urtez